Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan aldehidoak eta zetonak ikusiko ditugu. Lehenengo eta behin jakin behar dugu zeinek diren aldehidoak eta zetonak. Aldehidoak eta zetonak talde funtzional berbera dute, hau da, talde karboniloa. Zein da talde karboniloa? Karbono bat, oxigeno bati lotuta, baina lotura bikoitz batekin. Nola ezberdin dezakegu orduan aldehidoak eta zetonak? Karbono honen bitartez. Zergatik, talde funtzionala duen karbonoa primarioa bada, hau da, katearen muturretan badago, aldehidoak izango dugu. Eta karbono honek, talde funtzionala duen karbonoa, sekundarioa bada, zetona bat izango dugu. Hau da, talde funtzionala katearen erdian badago. Adibidez, gure katea 3 karbono baditu, hau, 1, 2 eta 3. Eta talde funtzionala hemen ipintzen badugu, hau aldehido bat izango da. Baina, talde funtzionala hemen erdian ipintzen badugu, hau zetona bat izango da. Izendatzeko nola egiten dugu? Gure talde funtzional nagusiena bada, aldehidoetan atxizkia ipintzen dugu, eta zetonetan ona. Hau da, adibidez. Molekula hau badaukagu, kasu honetan, aldehido bat daukagu, zeren eta gure talde funtzionala mutur batean dagoelako. Orduan, hau izango da 3 karbono dituenez, propanoa izango da, zeren eta lotura guztiak sinpleak dira, eta aldehido bat denez, propanal izango da. Beste aldetik, molekula hau badaukagu, hau zetona bat da, zeren eta gure talde funtzionala katearen erdian dago, hau da, gure karbonoa sekundarioa da, eta izendatzeko, hau, prop izango da, zeren eta 3 karbono ditu, han lotura guztiak sinpleak direlako, eta kasu honetan ez dugu esan behar non dagoen kokatuta zetona, zeren eta beste 2 karbonetan ipintzen bat dugu, ez zen izango zetona bat, aldehido bat izango da, zen eta propanal izango zen. Orduan, propanona da. Katea luzeagoa bada, adierazi behar dugu non dagoen zetona kokatuta. Eta, eman alda, batzuetan, beste talde funtzional garrantzitsuagoak aurkituko ditugula. Adibidez, azidoak, beste bideoetan ikusiko ditugula. Eta, kasu horietan, aldehidoak eta zetonak erradikal bezala izendatu behar ditugu. Aldehidoak erradikal bezala izendatzeko formil aurrizkia ipiniko dugu, eta zetonak erradikal bezala izendatu behar ditugunean, oxo aurrizkia ipiniko dugu. Eta azkenik zer gertatzen da, kate berberan aldehido bat eta zetona bat daukagunean. Kasu horietan, aldehidoak garrantzi handiagoa izango du. Orduan, molekula hori aldehido bat izango da eta zetona erradikal bezala izendatuko dugu. Aldehidoak eta zetonak alkoholak, azegabetasunak eta beste erradikal, baino garrantzitsuagoak dira. Hau da, aldehido bat agertzen bada eta kate berberan alkohol bat badaukagu azegabetasun bat ala erradikal bat, gure zenbaki txikiena, gure jakiteko zein muturretik zenbatzen hasi behar garen, ikusi behar dugu zein den zetona, talde karboniloa hurbilen daukan muturra. Ez alkohola hurbilen daukan mutuan, ez lotura bikoitza ala hirukoitza duten muturra. Bakarrik talde karboniloa daukala. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.